Kaixo margolari! Bueno, bideo honetan erakutsiko dizuet nola erabili akuarela metalizatuak eta batzuei iritsi zaizue txarteltxoa hau zuen pedidoarekin eta galdetu didazue ea nola egin dudan hortzadarra. Beraz, erakutsiko dizuet, galdera asko egon direlako akuarela metalizatuen inguruan eta erakutsiko dizuet ere nola egin marrazki hau. Bueno, lehenik eta behin beharko ditugu gure akuarela normalak. Estutze txikia erabiliko dut, horrela ikusiko duzue zerreza den egitea. Eta baita ere beharko ditugu gure akuarela metalizatuak. Zer gehiago beharko dugu? Bueno, ur potetxo batzuk, nik erabiliko ditut bi. Zergaitik? Bueno, normalean batekin izaten da nahikoa, baina kasu honetan akuarela hauek ura zikintzen dute pilo bat. Beraz, beharko dugu beste potetxo bat pintzela garbitzeko. Komuneko papera edo sukaldeko paper zatitxo bat, ura kentzeko pintzelari, eta pintzelak, nik kasu honetan ekarri ditut hemen batzuk, erakutsiko dizuet nola egin pintzel laukia badugu, gogoratu honek deitzen dira laukiak edo planos, bai? Eta honek redondos, bai? Bueno, bietara ikasiko dugu. Zer gehiago behar dugu? Bueno, beharko dugu papera. Nik hartu dut akuarela lamina bat eta zatitxuetan moztu dut. Bueno, hartuko dut adibidez lehenengo hauze, holan. Bueno, hasiko gara. Zelan egingo dugu? Bueno, lehenengo sortuko dugu kolorea hementxe, bai? Kontuz izan behar duzue, pintzela behin hemen sartu ezkero, berriz ere pastillara eramaten baduzue, pintzelak izango du purpurina pizkatxo bat. Orduan, zikindu ditzakezue pastilla hauek. Kontuz horrekin mesedez, akuarelak zaindu behar ditugu, orduan garbitu behar da beti pintzela, akuarela metalizatuetatik ona gatozenean, bai? Kontrara, bebai garbitu behar dugu, baina hauei ez zaie horren bestea sola, pizkatxo bat zikintzea. Aldiz, hauek zikintzen baldin baditugu, estropeatu alditugu, ze ordutik aurrera hartu dezaketugu beti margoa purpurinarekin, eta hori ez dugu nahi. Bueno, hasiko naiz, pintzela pixka bat bustitzen eta jarriko diot. Ur tantatxo bat, kolore bakoitzari, tanta bat. Zertarako egiten dugu hau? Bueno, urak egingo duena da akuarela bigundu. Fijatzen bazarete, orain lehor dago, ez du zikintzen, bai? Hor purpurina dago, baina lehorduta dagoen bitartean, ez digu atzamarra zikinduko. Aldiz, ura ipintzen dugunean, margoa biguntzen doa, apurka-apurka, eta gero hartzen dugunean, margoa ja egongo da bigunduta. Horretarako ipintzen diogu tantatxu bat. Ez da beharrezkoa putxu bat egitea. Tantatxu bat egaz nahikoa da. Gogoratu akuarela hartu behar dela oso gutxi, bai? Pintzela pizkatxo bat bustita. Kutzen dugunean kolorearekin, kolorea hartzen ari gara. Ez dugu nahi hor egon 2 ordu kolorea hartzen, bai? Bueno, hemen prestatuko dut kolore bat, hemen beste bat, holantze, eta joango naiz 6 kolore prestatzen. Hasiko naiz larrosak prestatzen, bai? Horretarako erabiliko dut magenta, hemen goian dagoen kolorea. Ikusten duzue bustitzen dut pizkatxo bat, eta ja badaukat kolore pilo bat. Eta ura jarri behar dut ere, bale? Hartu ura potetik, margoa. Bueno, orain pintzela garbitu, eta purpurinarekin hartuko dut kolore hau, dela pizkatxo bat larrosa. Egiten diot horrela pizkatxo bat ezkinatik, horrela ez dut zikintzen eta hartzen dut purpurina guztia.
mugitzen dut eta badaukat nire kololela rosa purpurinarekin prestatua. Ziko naiz hementik eta hau egin dezaket bai pintzel bolobilarekin edo baldin baduzue horrelako pintzel bat laukitsua bebai egin dezakezu. Egingo dut honekin bat eta beste bat honekin ikus dezazuen. Nik ez dut marrazki arkatzarekin egiten, baina behar baduzue egin dezakezue. Gogoratu, arkatzaren gainean marrazten baduzue akuarelarekin, gero ja ezin duzu laborratu. Egin behar dugu horrelako menditsu bat. Bai? Ez da jarri behar margo pilo bat. Pizkatxo batekin nahikoa da. Pintzela garbitu eta bigarren kolorea prestatuko dut. Bigarren kolorea prestatzeko, morea nahi dut, erabiliko dut magenta. Bi kolore nahastatu behar ditugu morea ateratzeko. Ea gogoratzen duzun zeintzuk diren. Bat, txibatu dizut ja, magenta da. Eta bigarrena, zein da morea sortzeko behar duzun bigarren kolorea? Gogoratzen duzu? Urdina, oso ondo. Bai, ikusi duzu ezta? Badaukat morea. Eta moreari jarriko diot purpurina pizkatxo bat. Kolorea hartuko dut. Zenbat eta purpurina gehiago hartu, orduan eta gero dizdiratsuago geldituko zaizu, Orain pintzel lau hartuko dut. Badaukat hemen nire kolorea prest. Kasu honetan, nahi duzuen erabili pintzel laua, oso erreza da. Ikusi duzu ezta? Pintzelada batean egin dezakezue forma. Zuen hortzadarraren koloreak zuek aukeratu behar dituzue. Hemen egingo dut turkesa kolorea. Ea, gogoratzen alduzu nola egiten zen turkesa? Lehenengo kolorea, urdina zian, eta bigarren kolorea, berde esmeralda. Eta, nire hortzadarrak izango ditu bost kolore, beraz, azkenengo marratxo bat egingo diot, eta horrela utziko dut. Azkenengo marratxoa egingo dut kolore metalizatuak erabiliz soilik. Orain arte ikusi duzuen nola nahastatu ditugun, baina erabili daitezke hauek bakarrik. Noski hauek bakarrik bebai, hori badakigu. Baina metalizatuak bakarrik ere, inorekin nahastatu gabe, erabili daitezke. Beraz, azkenengo hortzadarraren azkenengo marratxoa, kolore hauek erabiliz bakarrik egingo dut. Kolore hau erabiliko dut, hortzadarraren azkenengo marratxoa egiteko, pintzela hemen masajetxo bat ematen izan beharko dut segundu batzuetan zehar, eta margoa ondo hartuta duenean, eta listo, baduzu zure hortzadar metalizatua bukatuta. Agian orain ez duzu ikusiko dizdira, baina lehortzen denean, hau bezala geldituko da, oso dizdiratsua. Ara ba, animatu zaitez zure hortzadarra egitera. Agur!